Bueno, haupa denoi proiezketan eta, bueno, usteet hasiela YouTube no hain zuzeneko egiteko aldatu, Pentsatzetan YouTube egin behar duen beste Switchei kompetentzia egiteko atea behar duen modu berri honeatik izango gala. Eta, bueno, pixkat liatuta ibili naiz, pixkat aldatu egin da. Chat aktibatuta utziet, baina ez dakit egin behar nu, ze ezingo irakurri jolasean abilela, oinak akordatzen naiz. Beraz, noizean behin jungo naiz behiratzen. Noizean behin. Beraz, hor jun idazten eta pixkana noizean behin erantzungot. Eta beste Twitterren ez da atera neuk eskuzein behar izan dutzea. Ateratzea mezua. Zuzenen ahola. Así que, bueno, ba zingo naiz. Pentsatze eta ondo entzungo zaidala. Eta, bueno, Dark Souls biakin jarrituko deu. Moitxaina, konpratuko ikusten nahi zeatela. Jolasa. Vale. Hortaz, jarrituko deu, gure aztiakin, 58 horren nivela. Gaur fortaleza perdida da itxi ginen, goratzen maziate han portu hartan piratak zaudena bezalakoa gure pasatu genuen. Eta iretsi ginen maiulara. Bueno, volumena pixki gesten de, bestela gogorra geratuko naiz. Eta engotena da fortaleza perdida jungo naiz. Baino lehenagotik beste hausat daukat pendiente. Eta da, el perseguidorrak atzea. Ze perseguidorrak atuta hortik ere jutezea zehara. Esango dut. Fortaleza perdida. Ja, desblokeatu daukat, baina beste toki batetik sartzea. Eta toki hartatik sartzea interesatzen zait. Boitxoen. Vale. Piromantziako hau kendu behar dut eta eskudoa jarri. Hau uste neko eskudekuro hau neko nala. Bueno. Pixuz nola nabil. Berrogeita sei, baina berrogeita sei da. Eunekotan. Ba, euneko berrogeita bat, bale. Ondo. Ez que euneko berrogeita marra, baina gutxo izatea garrantzitsua izaten da. Bale, nola orain nivelez asko zoeton nagon, ba, errazagoa izan beharko luke el perseguidorak atzea. Alare ez da erraza izango. Ez dakit nora egin duen espatakin hor. Venga. Bueno, askatu naiz. Bat fuera. Itxoin, magia begiratu behar ditutze. Horatzen naiz. Vale, hau dira potente nauzkatena. Arma magika. Zenba magia nauzkan? Aktibatuta guain momentuan. Enez gogoratzen. Fletxa alma pesada. Gran fletxa alma pesada. Eta arma magika. Ah, bale. Dauzkat. 3. Hortaz. Hau ja erabiliko. Gema de vida. Bat o pare bat ez dakit izendatzeko zenba berroko dituten. Ez duzak, bost dauzkat daina gehi bia.
Bale. Joe. Pixkat ibili gabe nago, denbora bat eta oinzatzen hasi naiz. Hau ingotena da, kendu baina ez deuta berko. Jode. Bale. Momentu zola jongo naiz, eta pesa dago jarriko ditut. Potenteenak utziko ditut boseako. Retorri da hiela. Pixkanaka. Vale. Eraso hau ez nune bat erabiltzen eta ero akordatu nintzen saltoa eginda eleizkela eraso hau. Gaina oso ona potentea data. Eta bueno, ikusten dut hauei asko kentzen dietela. Ei. Mira. Ze golpe ematen dizut. Retorri aiela espata una. Zatik egiten dit. Estokeak hau daukalako habilitatea, vale. Parria egiteko dauka. Vale. A ver. Ahí. Parria egiten dioten. Handik akatu behar nau, tontoan egiteatik. Vale. Bale, eta bain. Sartzen berko dugu. Ez dagoen, ez, hemen NPC-erik etzean. Bale. Naita egin dut hau, zeiteko. Berrizin buitzeko, espata. Eta sartuko eskudua, eta hau. Atzera. Bueno, ez diot asko kentzen. Buena. Por cierto. Hor desaprovechatuet. Momentu hon bat. Dago estatistika bat igo batzeana da eskibatzeko. Egurrezko karreta zeolako. Vale, esan datu ingo nahi zuen. Bari hor. Momentu batzean invulnerabilitatea zea rodatuzkio. Ez dut ondo aprobetxatu hori. Vale. Ez! Botoia diskota sakatu jo. Ia eroi naiz.
Vale. Vale, beste da. Ikus. Ez. Geratu indalako, Venga, bertan da eta. Golpe bat. Banekin joko zila, baina bueno, nik banekin biaik joko neola, beraz, merezi zen du. Gainera aztun bat eman digu, anillo filos. A ber... Honek zeiten zuen, a ber... Baina, protoenon honek askore etzula zeiten. Asko etzula diferentziatzen, etxizua botatzeko denbora. Filos, aumenta el ataque físico, guri hori zaigu bat inporta ze ez baita gurezea. Karakteristika hori. Bale, hor zerbait daula Mateu. Ah, bale, uste hor daula armaura bat. Eta nahiko hona dala gaina uste. Vale. Ez, recoger objeto, vale. Haukin geroago ustetin berdala zerbait. Bueno, azken finean da horra jomergea. Txori kabi horta. Baina momentu batean jetxiko gara. Ona. Eta mendik. Ona. Hau. Dranleichen. Esparta da. Itxaron dezake pixat. Horrek behan itxaron dezake. Maskara emaniki. Dranleichena zen da... Ah, bale, egia. Oso ona. Karo, pixutzua da, eta hau gerlari antza da batipat. Nerea, hau naukan ez bai. Arazo hori da, oso pixutzua dala. Así que ospaingo deu. Hortik. Bai, goitik etzion ezer. Eta jongo ea la fortaleza perdida, baina beste tokira. Bien. Ba, bakatuta. Zan ezuen hau, boz hau pixkat behan du goitea, batipat mago animazia haueto dala. Akaso, ba, jute mazia build fuerza, eo indarrana, o destreza nahi jute mazia, ba, elezketzu ez, aziratik, baino magoak inoetu da, pixkat itxaron eta gero ite. Vale, fortaleza perdida ara txikia. Momentu baten behiratuko, dena ondo gala. Bai, dena ondo da. Perfecto. Eta bueno, hartu gaitu. Asko amortezina, oain ikusiko zute zertarako dan. Efigie humana. Zer da? Tipo bat. Gogoratu, pasatze jolaz ontan, partia ontan naetelak, inorrez zeitea. Inorrez inbokatzea.
internetekoa, NPC-ak bai, baina internetetiko pertsona, benetako pertsonan laguntzaik ez. Retoa da. Oina, han behira joan behar naiz, han kofre hartara, gauza nahiko interesgarri bat baitago. Eta hortarako sartu behar naiz, amendik. Baina, hortarako lehengo ingoet. Buditu hau, eskudoa jarrekoet. Zona hau berez erraza izan berrako luke, ze bera... Ona lehenagotik etorri behar genuen da. Eta oain bai jarriko dut... Bale, biharko hau berdina dira. Vale. Ja banen onda. Hau ezin da inbuitu, ez? Ez. Arkoa ezin da inbuitu. Gezi batzuk erosi ditut, zeberro eta dar. Orantxe erosiko dugu ikusiko zuten nola. Beste txakur bat dago. Amen. Bien. Pikuta txakurra egin ja. Vale. Bale, hemen ez dago zer. Eta hemen ere ez. Eriotza daude hemen. Nonbait oantxe indeun borroka nahikoa etzun. Akatuta. Taimina zeg eskin deten hor. Hone jolaz guztian zehar jarrituko dugu. Scholar of the First Sin honekin jarri zuten. Lehenengoan behin bakarrik hartzen zen, leheno hor akatu deun tokian. Eta baina agertzen dago eta 10 milioi aldiz. Akatuta. Eta leheno zeatik gainitzen zeakin. Arkoakin, magiakin, bota aka dezakedean. Vale, hortaz bain berriz ertengo da. Han kristola eta puta mateu. Gaina ezkarrak enauten akatu ze. Meretzi, 20.000 hariman dauzkan. Erretxoen pixkat, oina aterako data. Toaina guin berdet. Kau, jendea horretik, amenazten dago irikitzen. Beste atzetik gertatzen da eta akatu egiten zaitu. Bueno, rama antaño fragante hori interesantea, eta nio serpiente rama hori ez dut gaztatuko, bai, gaztatu beharra daukat toki batean, baina beste bat lortu erdet toki baterako. Eta ikusiko zute zertarako. Bueno, anillo hori, hau da rekuperazion bizitza pixkate rekuperatzen jute zeana, kloranti hau energiana, interesgarria. Osasuna
kentzen zaidala. A ber, zein kendu dut. Bale, hau kendu dut. Hau ikusten dut. Hori daukat, kentzen bandet. Hori estatistiketan ikusiko. 1274. Bueno, 100 bat gehitzen dizkit. Eta, bueno, eraztun honek egiten duna hoen jaso duguna da, se obtiene más almas de los enemigos caídos. Hau da, arima gehiago lortzen ditugula. Baina, bueno, momentuz arimak ez dira arazo, beraz, horrela jarrituko dugu. Engo detena da, hauetako iriabilikoet. Humanitatea berreskuratzeko. Bueno, jarrituko dugu. Gogoratu... Ez dakit ikusten bazen uten aurreko ziain nuena. Destresako builda egin nola aurreko partidan. Handik etortzen nintzen, eta enakien atea nola ireki. Enakien alde ontara nola etorri. Baina, gero gogoratu nintzen. Eta zanamentik. Eta bueno, hemen lukatiel daukau. Ia antikoa da. I thought that might be you. The longer I am here, the more a wretched place indeed, but not without traces of it. What could have caused such death? Ah, yes. I have not thanked you for humoring me the other day. This is for you. Vale. Our land of Mirror, there is only my family with two things. I was rich, life was bad, and then I... An unfine and a whole one assuming I can own. I'm sorry, I suppose... Vale, ja, ez da. Hori guztia entzunda daukabla ustet, beraz, pasatuko dugu. Eta bain berdet. Batuz. Azkeneko erazoa. Hori, ezpatakin. Barria bepuzkatu ditut polbora daukat eta arriskutsua da borrokan astea. Barria hola daukaten. Vale, torri da jauna. Vale. Eta leheno akordatzen, han behetik etorri nian, eta barria botatu behar izan genuen, baina, geu botako dugu, goitik. Eta, irekita. Hai. Karo, oain... Ai, pertsona batzutan. Filipoia zamata. Karo, baina ezin deuna da, ireki. Horta zein behar deuna da, aurreko partia utzi genuen justu tokitik. Hazi, aurreko partia, aurreko zuzeneko utzi genuen tokitik, eta etorri eta te hau ireki. Hortarako lehenengo hau biztuko dut. Eta, bueno, lehenagotik maiula jongo ea, ze 22.000 anima horiek. Eta, bueno, herrero hemen dago, honei askoa mortezina honentza da. Hartu deguna. Vale. Vale. Bai, eman. Hortaz, ja zilezkeu armak inbuitzen. Eta nahiko interesgarri izan litzateke. Honekin eskala... Ben, inteligentzia. Hau inteligentzia da, ez? Ah, magia. Bueno, bai.
Magia azken fine. Eta hau da magia, eta hau zen encantado. Encantado ez dakiz zer dan. Bale. Magia hazin buitzen badeu, ikusi zute arma honen da kaltea da 159tik 104 gesten zaigu, baina magiana 104 igotzen zaigu. Eta haina eskalatzea ben ikusten zuten horbean urdinez nola dau. Inteligentziakin, ben eskalatzen du. Zertatzen da, enkantado honekin, 159tik 104 ez daela gesten oinarrizko atake armana, ez da igotzen magianare, baina, atributua de jartzen diogu zei, inteligentziai. Hau, ez zaitan jona irutzen. Alere ez dakit ezpat hau merezin inbuitzea, hau zer da? Bale, 1000 da atzera egitea, leheno zegoen egoera erabuitzultzea, bale. Igual enberko nuke, inbuitu. Ze total, ezpat hau erosi nun. Uste da ez erosi nula. D, B, C, vale. Alere behiratu erdet. Ez dut zehengo. Bueno, lehen gauza behiratu erdiot beak zer dauzkan erosteko. Espada bastarda ez dit balio. Utxigatana. Katana ona baina nik ez daukat build hori, granatxa, ez... Arko largo, ballesta eta eskudorea, bale. Gezia bai erosiko ditugu. Erosiko ditugu ez. 100 matik. Eta, bueno, fragmentu titan eta grandea handaitu guztia duzkau. Hortaz, maiula jongo gea, eta... Zango dut, nibele zigoko gea. Ze arma bat, ez den nahi enkantatu hau, oen daukaten stoki hau. Ze ongaduen fortaleza perdia hontan uste eta arma lortzen deula, inteligentziakin ja, normalean, ja, bea basikoki, zea daukana. Eskalatu neiko ona daukana gaina. Eta esaten dute magoantzat arma egonenetakoa hori dala. Beraz, pixka zai egonez, zertan naiz. Nio lezigo. Eta inteligentzian pare bat ikutugu. Bizitzan bat. Eta listo. Eta geratzen zaizkit. 3.000 gastatuko ditutenak. Hauetan, gema de vida. Ai. Arba daukaun, harima hauetako, pila bat dauzkau. Hau gastatuko ditut eta erosi hor ditu utziak. Magiak errekuperatzen dituzten zehaiak. Ez dakit nola izan azun. Ez dakize de ambar, hierba de ambar, hola guztu zerbait zala. Eta hori saltzen zituen infinitu zauzkan ustetziak. Piratan bai hartan, ez nahi zagoratzen nola zan izena, tokiarena. Baina hitz egin genuen magoarekin. Honek. Carillion de Redil. Ez 10 bakarri euska. Bueno, erosiko ditugu... Pare bat, momentuz bazpare. Eta 3600 hauek... Nibelez zigotzea zenbako ostatezan? Ja, supotezatzen dut desenta ez? 6.000. Ahaztu... Eta erosiko deu. Bale, 12.000 kostatzen da. Hau. Hori beharko deu.
Amabi eraziko ditugu eta listo. Hogeita hamasei. Hartara pixkaterako daukagu. Horta zen fortaleza perdida jongo gea, perdida dela, barkatu. Baino, aurreko zuzeneko utzi genuen tokira, eskaraietara. Zeoina hemendik joan behar gea, irekitzeko toki bat. Hau zer da? Bale. Txain. Hori ez da NPC-a. Coño. Ole. Ahí, hor jodit. Vale, akatuta. Hori akatu behar da, zestela gero desente molestatzen du. Vale, listo. Orbean ez da. Txakurra akatuko ditut. Ikusiko zute hemen zein agertzen dan berriro ere. Imaginatzen dut, berriro ere esaten bat zein agertukoan. Igual, hogeran zein behar du. Ezpatain buitzean akendu. Inbuitukoet. Aprotxatuko jake daukadan ez. Mira, hemen agertzen da. Momentuz ez dugu akatuko. Zertan nahi nez, hemendik ez dakabitzen. Ospa egin du. Vale. Hemen zerbait zegoen hemen goian. Vale. Kalabera seduktora bat. Ah, vale. Bakit zer daun hemen. Kontuz. Barriak jotzean. Hemen ez duz fraskoa... Ez dakit, ez duz fraskoa daun o mejoratzeko? Bai, fragmento de frasco de estuz, bale. Horta segarrena izango da. Hemen jendea akatuta horratitzen. Txakorro betortzen da atzetik. Jendea behirak edatzen da. Eta... Bueno... Imaginatzen dute zer gertatzen da gara. Vale, hemen kontu ziliburgia. Enun betetzen da azkar lertuko zanik. Vale. Honena dauk oso horrezakatzen diala.
irekita. Lehenagotik hau irekikoet, gauza bat. Espada magia mugatu zait, enbuitua. Hau irekikoet, beira, hemen dago hogera. Ate hau irekikoet, hartara. Venga ya. Joder. Deskantzatzea merezi du ez. Zestela. Hau guztiak atera egingo ja. Irutu zait bat zatorrela eta. Zestela hoianak atera egingo ja, amentzauden guztiak eta ez denai molestia hori. Horta, zoen toki ezberdinetatik julaizkeu. Bat hau da. Eta uste tamen dikutea gehiago komeni zaitela, porque llama... llama. Zea, flagrante horietako bat ahorratzen detelako hemen dijunezkeo. Baina hona oso seguru. Venga ya. Fuera, fuera. Hau kendu inbertet eta, bueno, hori baina jau enbuitz. Bueno, ez igual hau kendu erko nuke eta jarri Simpleakin errezakatze ditut aurkariak eta baina pila dauzkat. Viajeron set osoa. A ber, ze moduzkoa da. Be, ez da. Ai. Vale, hain naiz. Karroa ezin da apurtu ez da izatik. Ez dakit irikitzea komeni zitziten. Egia nahi bazute zen. Guztia apurtzen dut. Ez dago zerra. Gema deida bat hartuko dut. Osasunez. Tope gotean nahi dut eta. Vale. Enez gogoratzen komen izan hau eitea. Uste zerbait bat zegoela. Ona etorreko nahiz hemen argi gehiago dago, zehor. Kontu zonekin, Ze oso azkarra da, eta gainera zeiten du, askotan. Zure atzeraz jauziten du eta atzeko atake berezia egiten dizu. Eta hori ten dizunean grazik ez du egiten. Ze osasunak entzaizu iaia bizitza osoa. Kritikoa egiten dizuta. Eta gainera ez dakit ez ote daun beste bat, beraz poliki jongo naiz.
zeuke sentsazioa biziela. Erabilingoet. Zeustet bat zegoela zerbait. Vale. Eta bueno, ja aztegia. Uste da mendik aurra mimikoak agartu lehizkela. Vale, mimikoa ez da. Trampa una izango da? Ez da. Basija del alma, bueno. Ondo dago, Zonekin estatistikak zea lehizkeu. Nahi zenezko, oain zea naiz, magoa naiz, baina nahi zenezkoena oain destresara julezket. Hau da, estatistika guztiak, hor, vitalidad, aguante guzti hori reseteatzen dituzu eta berriz banatu ditzazketzu puntu guztiak. Hau da, aldatu lezkete pertsonaia eta oain indarrera jun. Beraz, hori aurrera goko da, ona. Momentu atean, jolaza pasatu eta aspertzen bahazia, ba urrongo partida adibidez pasatu lehizketzu duziakin. Ez dakit, ba, builde fuerza esatena, indarran buildakin. Hortaz, baston de hueso zan, ez? Ba, baina hau klerigantz, ez, inteligentzia da. Baston de hechicero gehiago. Kara honek oskuridade badauka. Ataque oscuro. Ai, joder. Horrela konparatu behar ditut. Ez, jetxe egiten zait bi gauzak. Bano, baitare hau gehi lau da, Hau da CC, eta hau DA. Karo, oskuriadekin igotzen da A, baina oskuria nola lortzen zen? Oskurian ez akoratzen nola igotzen zen. Vale, kofre gehiago zaude. Pareta guztiak konporatuko ditut. Hemenez. Hemenez izaten duen. Hortikoen jungo ea. Hemen bi kofre daude. Parar, maestro. Daga de paradas. Vale. Espada gemela eta daga de paradas. Daga de paradas. Amen. Daga gotzezki importa. Eta espada gemela. Oh, espada de Dranleik, ez dugu behiratu. Destrezan eskalatzen du. Hombre, guapo, edarra bada, ikusteko. Nahi ez digatio. Hau, eta... Ze jaso dugu bestea? Jode, ahaztu. Bazan, daga de paradas, eta bestea zan? Ikustetenean, joratuko nahiz.
Zeratik ez dut ikusten? Ez... Hau, espada gemela, bai. Da, horrelako bat. Eta, bueno. Dauzka habilitate bereziak. Da ustet. Habilitate bat dela. Bueno, itxoin, estamina guztia. Lehenengo atake suabea. Eta ero fuertea. Eta alako berezi bat egiten du. Komboa dauzka. Bueno, ezin dut erabili beraz. Jarriko nire estokea. Estokea bizkuta. Vale. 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 Behiratuko eta mandik noa juten bian. Naiz gogoratzen. Eskudo bazpare. Gezurra hati. Pasillo honetan baldaun sekretuik. Ez. Behira noa ertatzen gehan. Vale. Bera hemen ez da zerra eta hemen ez. Vale, hortaz hemen dizion. Bidea. Hortizan, barkatu ertetzen nahi badeu. Baina hemendik igo aitezke. Eta hemendik igoko gea. Hortaz, gure lagun leherkarien tokian gaude. Bale, akatu. Hau irekikoet. Gora igotzen geha. Hala, gran alma beliko ditut, ze amentxe da hogera bat. Eta baina hogera hau komeni zait. Honeati nahi nun aurreztea. Ze amen da hogera hau biztea oso interesgarria da. Eta baina bat tipo hau desblokeatzea. Ze honekin ikustuko zute hain zer dauzkagun. Bueno, vale. Hechicero bat dala. Comprar objeto. Capucha de los solitarios. Hau nahiko ona da, ze prolonga duración del efecto de un hechizo. Espata adibidez, espata imbuitzen badeu, efektua luzatu egiten da. Almas en lugar del portador. Hau ez dut ulertzen. Arimak nik jaso beharrean pertsonak erastuna jasotzeitu. Hartara hiltzen naiz ustet mantendu iten zaizkit, arimak. Ustet, ena oso hori interesgarria da. Tipa eta
askotan hiltzen geanak. Lehenengo aldiz pasatzen ari geana, Dark Souls bia, bueno, interesgarria da ze akatu itentzea, eta ordu harima jaso iten duzu, hor, eta erraza iten zaizu. Vale, eta... Bale, honek osasuna eta zea dana mejoratzen du. Bale. Magia dauzka honek. Lanzar luz. Amigo, hau zea zan. Aurrokan egin genuen, akoratzen mago batekin baditu zin toki bat berez nire nibela baino askoz aurreago egon. Eta... kostatu zitzitena pilatak atzea baino. Osea, eta han NPC bat naukan. Eta NPC-ak argitu iten zuen. Magia hau da. Bueno. Hau da milagroa. Zehantzat. Vida resplandeciente. Vale. Osasuna berrezkotzeko. Desbilar. Hau piromantziak. Zeiten du. Orbe oscuro. Bale, bai bakit, nolakoa da. Granizo oscuro, niebla oscura. Afinidad, ostia bona izango da, 11.000. Oin, karo, behira. Zeskatzen digun. Inteligentzia 40 eta fedea 24. Hau ezingo nuke erabili, hau ere ez, hau ere ez. Fedea pixkateko tzen azer nahi. Uztet, oskuro dela, bai fedea eta bai inteligentzia, bai magia eta zea, bia kombinatzen ditu balako zea bat, habilitate batzuk. Interesgarria. Baina, bueno, interesgarrena hau zait, tipo honekin. Tipo honek egiten duena da, akantzen dezun boss bakoitzeko, bossak harima bat ematizu. Harima horrekin, arma bat interkambiatu lezakezu, zeatik, eta diru kantitateatik. Adibidez, alma de miza, reina funesta, horretik aldatu ezak eta adibidez, hoja doblada de miza hau. Ben eskalatzen du zeakin, destresakin, ez dago bat ere gizki. Hau, alma de perseidorrekin adibidez, ez bat hau. Centinela flexiblekin, hau. Beratu berdet, inteligentzian ze eskalatzen du. Baina, karo, indarrat ze eskatzen digu. Ataje magikoa daukata, alabarda badat. Ze eskalatzen du oskuran. Eta zer da? Alabarda bat baita ere. Espada gemela jinete de dragon. Ze eskalatzen du inteligentzian. Baina, karo, hau bat izaten da bizkuta ibiltzeko. Arko de jinete, baita inteligentzian. Bi hauek ez dakizenea. Ezke arko hau oso hona da, eta baina zen eskalatzen du. Bueno, hauek aurrera gotorreko nahi, ze momentuz ez dago arma bat ola esaten dena, hau merezi du erostea. Xildu bai. Eta, bueno, aurrera gotorreko nahiz eta ikusiko dugu. Hortaz bain berdet. Deskantzatu. Vale. Eta egin behar nahiz, beraka. Berez, zona ontako boss finala amendik junda da, amen aurretik junda. Baina oaindik, boss bat adibidez saltatu dugu. Ui. Coño, hau apuntatzen zai. Mira nun dago. Hortik junda da, baino dago boss bat oendik egin gabe daukaguna, eta boss hori egitea komeni da.
Ole. Maneki. Hemen beste bat dago. Saltu da jolasa. Hortaz, amendik bide bat baino ja. Urra sin sentido. Vale. Ai! Ikusi dute lertzea zihula. Bale, hau haindik ezin dut. Bestatik etorri behar naiz. Hortaz, hame beste tokia gehatzen zaitena. Hala hortik ju naiz. Hemen dira. Albotan ez da zera. Muro ilusori delante. Uf, hoi susto eman ditena. Flor verde. Ah, bale, hemen gora ateratzen dira. Hemen dago leheno akatu deten. Jode, tipo astuna da. A ber, estan desagertzen. Pajolasean zehar segitzen dizu. Denbora guztian. Bera hau da, leheno akatu etena. Urrutitik. Hortik etorri geha. Eta goratzen batzea horbean ere ateratzen zen. Anillo de... Ez da izade vigorizante. Hori. Ekipoa... makalagoa apurtzen da. Bale, hemen dira. Hortaz, 9.000 harima dauzkat. Horra saltatzen banun, hartu nezaken hori. Baina gero zen objektu bat amendi junda, kestakit merezizun hartzea egia esan. Vale. Bueno. Ba, ematen du... Erabilio erkotela. Ram eta flagrante hori. Hortaz hori erabili berbat merezi du objektua bila jutea. Naiz eta igual ez da ezer, Igual txerrike da. Nik gogoratzen deten ez itzen gauza handirik. Baino, egia da beste build batekin ikula. Eta kasu buildaren zatetzen interesgarra ino mago batentzat da. Hortaz. Hemen dikunda da, han ikuste zute, non dagoen. Hoitxo lehenengo. Ez, hori ez. Kontuz eroi gabe. Escudo de ala dorada. Ah, magian aurkako eskuda, beira. 60 resistentzia magikoa. Jo? Ah, ez. Hori atakia da. Atake magikoa eskudoakin. Ez, betu, reduzion magika hori da. Hau da magian kontrako eskudoa. Eta baina C eskalatzen du inteligentziakin. Beraz, magiako boss bat edo dagoenean, eskudo hauko benia. Vale. Joder.
behiratuko rama flagrante hori hartzeko daukadan nahiko diru. Ez baukat mailulare itzuli horko naiz erostera. Bale, basta zaizkit. Salto itean nahi nuno. Eta hori horrek ez jotzea. Baina ez dira hartu. A ber. Bat akatuta. Venga ya. Pixel bat bizitza hartu zen. Gema de vida. Bueno. Ez dakit hau desblokeatzako baukat. Bai, baukat. Perfecto. Bi nauzkan. Hau ez da NPC-a, Hau etxaida da. Gainera zutzen zaiatuko igo. Eta baina hemen poliki. Honena da. Magia daukadala. Eta magiakin pixatu urruti mantendu nahitekela. Zein, espadatzen hau pila bat etortzen dira. Kontuz. Neko toki txarra, ze pila bat etortze zaizkitzu golpera. Eta, arriskutsa da. Hamene, beste. Kontuz, barriei ez jotzea behar. Zestera lertu iten da, eta lertu ezkio. Jodido gau. Eta zaman zerbait zegoen hartzeko. Felicia la Valiente, vale. NPC da. Vale, baina fizikoa da. Vale, horti dago, bossa nik ezaten. Itxoin segundu baten. Hau behiratzen dut. Hemen ez da zerre, pareta honetan bentsat. Burra por vista magnífico, bale, zerre. Bale, kontuz tipo horrekin. Felicia, zerbait inberdez. Ja, putazenea dira From Software. Jartzen dute ate bat, ez zerrezeatak. Begira, zenba jende hildan, aurrera ematen egoteatik. Espadon real. Justu, estamina rekuperatu zetela. Espadon real zan. Viejo espadon de caballero. Hori naukan eguzeta. ZD. Dark Souls batan aldean, hemen pila daude zeak. Nola da. Esango dut, armak.
Eta zament ikusten dukula... Bai, ona. Bale... Kontu zeuz eta gutako bat irekita zeula. Venga. Beste NPC bat, eta ero... Ez dago... Felicia, me cago en la puta, Bale, bi hauekin sartzen naiz... Bosan aurka... Lau bakarra euskal baina... Bi hauken arreza egiten da. Baina boss honek trukoa dauka. Irudia. Eskudua jarrikoet. NPC-a ze hostia, sartu erdute noiz behit, ala? Importantea, ez dugu eroi berbera. Hoxe, etzan komen. Venga, ya. Irura batea. Kontuz atake horrekin. Arba atakatzen duen azkar bat. Joder. Venga, maio zue gurra besteai, nik hau entretenituko dut. Txarrena da... Ara, separatu behar ditut. Ez dela... Diskuatuta batekin beste maite. Ez ba, egia, arma daukat. Vale, konpondu eta arma. Kakazarreko. Geski sartu naiz borrokara. Magia gabe, segituan bat erori da, ezpata konpondu gabe, oso gizki egin dut. Bueno, oantxe etorriko gea berriz. Bidaietuko deu onena jutea dut. Onena ez, ara joan behar naiz derri horrez. Ona. Anima desente nauzkan, 10.000 inguru nauzkan. Hortaz. Ahora bile berdet. Arma magikoa... Ez... Aprender hechizos... Ez egia magia berrian nauzkan. Hau berroia zanpo. Ez da txarra, Ez dakit bosan kontra funtzionatuko. Pentsatzen nahi nahi zei hemen. Igual hobeto dut, fizikoa lagun beharrean urrutitik dispatzen jarrute. Hortaz egotena da. Bai, hemen hau jarri.
Amaostekin iritsiko naiz. Bai, amaostekin iritsiko naiz, zara. Ez, otamaikako hartuket. Ze, bai, hauen amaoste gau potenteagoa da, baino otamaikako bi baino potentzia gutxia dauka. Hortaz, otamaikako hau erabilikoet ara iristeko, hau gakatzeko, bitartean dauden, jendeak atzeko, eta ero ibiliko ditut, eta batekoa eta marrekoa bosan aurka. Eta maikakoa. Ze montratik. Dus. Txarrena hoen da, golpea etortzen zaizkitan, zabianak. Ez da izatek uste nun, boss honen aurka Lukaldien de Mirra inbokatu nezaketara. Atzen ez pizkat. Zebiak, hamen gora ezin diaigo. Hori, kanpo hartan behar. Orlanda, hori NPC-a ez da, inondik gainago antxe azaldu da justu. Hemen, ja badatoz, bat. Ez, baina inorrez badator, pixkanak apuleatuko ditut. Posibletan jotzea. Hemen zentzun da, hemen. Kontuz, barril larga. Lertuko ditu. Ez dela disgustua besteik ez digata baten. Bale, bi irakarri ditut. Bale. Ez nahi ziendatuko hendik. Ze margen haukat gema de vida. Baina bat oparatu joate. Perfecto. Bale. Bale, erazuta... Ena izakoratzen beti, erazotutakoan bota erdion magia, ze orduan egiten diet eta min gehiago. Koño. Joder. Vale. Claro, hau nabazu ez dezu irikitzen, baina NPC bat izatea galtzen duzu. Hemen zeunez. Favorez ez dezalatela bota lehenengo bosa bera. Ze goian akatzen baduzu lehenengo bosa, gero pixkanak ajulo ezketela, ustet. Hortaz, hartzen dut hau. Beira, fletxa almar guztia aztetu ditut, hortaz hasiko naiz 21 batekin. Eta
Jungo naiz pixkanaka. Lehenengoan kontra hemen eskuda mantenu behar dut. Ez daukat tokiz. Ez erori. Hoi txuen. Ai. Uf. Vale, osasun pixka kendu digute. Vale, nire naiz tankeatzen. Berez Feliziak tankeatu beharko luke. Vale, akatuta. Oen beste biak espailatzen dira. Jetxi beharko genuke ze uste jauzi iten dutelako era. Alare, hau indezaket. Ez... Hemen nahi, saltuko. Estamina. Vale, Felicia akatu ala uste. Ez? Gutxi falta zaio. Ez dakit zenan... Ostia. Vale, bakarra gehatzen da. Zeanak. Gezi potentenak. Mea Belclair. Eman egurra. Magia hori ze guapoa da. Gaina horrek traspasatu egiten du. Hau da, bat baina gehiago segidan nengo alitzazke atzeka. Vale, irazi. Azken egotok gazpatek. Alma de Centinela en ruinas. Buah, 50.000. Taina hauekin ere arma dauzkatela uste. Eta hemen, behira, zenbat sekretuak den. Beste bat. Beste bat. Eskark eskuda botat duenea. Libratu nahi zen. Ez... Hemen desente gauza haude hartzeko, dana behitu goitut. Zen ez goratzen. Zeinetan zegoen, eta zeinetan ez. Bueno, azikun goea gauza jasotzen. Tainera behira, Batzuk doble daude. Hau da, izkutukoa eta izkutukoan barruan beste izkutukoa dauka. Sin sentido, bueno, bai, batzuk badaude holakoa. Basura. Koño, oinez eta aurkitu behar. Hau izango da hortaz. Ez? Ez que daugat sentsazioa itxitako baten barruan beste bat zegoela ia. Número de usuario delante. Amen. Oh? Ah, ez. Ez, gora. Ez que ze testura aldaketa, ez? Ah, bai, begira. Baten barrutik
bestera iristen zinen. Vale. Hemen ez da jende asko bil, beraz ez da trampa zeurunik. Silencio hori magia bada. Jode. Hau da. Bale, hau da PvP-erako. Zezatak kentzeko. Hartara, hori botatzen duzu zure oinotza ez dian zuten. Eta zeiten duzu, jende harrapatzen duzu. Bale, hortaz. Amendizan, oin? Alden behar duguna? Bai, amendik. Joder. Harrapatu. Pozio hartuko, Zer da? Agua roja, bale, hau zan Osasuna eta ziagarra eskuratzen diguna. Zangoet? Osasuna eta etxizoak botatzeko habilitate. Vale. Boom. Vale. Plastic Man, hau, ez da NPC-a. Guazen maiura. Eta hon jongo geha, zona ontako boss finala eta egin beharrean, toki hartara joan beharrean. Egingo dugu este zona bat berezia dana. Non arma dauden. Ai, ja, frasko. Hala, sigarren hau. Jungo da zona atera espata hori daudena onak zarako. Zangoet? Inteligentzia daukana. Hortaz. Inteligentzia. Fedea igotzen hasiko nahiz bizkat. Amarrera igoko, Hola, xa. Eta jongoia baita ez, lehenagotik jongoia bisitatzea, ea, arima zeakin, arima oingo bozanakin aberze arma eman dizkiduten, ikustea. Beti, lehenko hauza egiten duten hemen, da, hau. Alare, aurkari hauek numero batean hartatzen dira, hau da, kantitate batetik aurrera, akatzen duzunetik aurrera ja, ez dira gehiago agertzen. Muertear, a ver ze arma atera da. Ez. Igual magia. Amen, bai, alma de centinela ruinas. Gran flecha de alma dirigida, hau da. Eta amagoste inteligentzia eta mikauen. Inteligentzia uste eta marro eta mairu hauketela. Merezido. Osea, hau, bai ala bai erosi berdet. Bueno, pixka farmeatzea da. Eta amagoste eskatzen zuen da nik daukat. Eta mar. Fedean ego ditutenak gamen ego naizken, nezazken, eta behiratu berdet, comprar objetos en
ekipa honenko interesgarria da gauzak erosteko. Hau ja, orbe oskuro hau erabiliari izan nuke. Hau ez... Baina erosiko bet. A ber, ikusiko bet. Nola funtzionatzen du. Kenduko deu potente hau, eta jarriko deu hau. Hola. Toma. Vale. Eta ber, txarrenak 210, vale. Epa. Hanek. Bueno, karo. Ez que gertatzen dana da, oskurokoa dianak egiten dira. Eskalatzen dute, fedea o inteligentzia bien artean bajuna daukasunak. Kasu honetan fedea daukat 10, hortaz 10ekin eskalatzen du, 10 hoiekin. Aldiz magiagam 10ekin eskalatzen dute, horretik dago 110etik zehara diferentzia. Hortaz, bueno, hemen egin dugu, así que guazen. Toki berdinea, toki berdinea, zona berdinea, baina oantxe desblokeatu den hoberara. Eta beherriz azalduko zaigu betiko tipo astuna. Mira, guazen gora. Eta da igual, hemen nakatzen maet, berriz, beste toki batean berriz agertuko zaitu. Osea, jolas guztian jarraitzen zeiguko igula ustet. Vale. Haben Farrosen zea bat zegoen. Campana del sacerdote, hori ustet zeantza dala, kleriguantzat. Bai. Ez da txarra, Garrote grande, horrek ez digu ezertarako ere balio. Ez dakitena Farrosen zea erabili gabe ezin da aurkitu, ez? Ustet ez ez. Ustet da hemen da hola. Irekitzen dana. Bantxe. Hemen jotzen egin zuten. Arbal daukagun Farrosen zeik. Hau ireki beharra daukat. Babeira, hemen zegoen. Hau irekitzea kampanero ilun hau. Bale, jain baditu naute. Eta ez dut zea dala, NPC-a ez dala. Buah. Ez da hau, NPC-a. Ez mago bat hain zona itxian. Vale. Bai, oin bai arma ateatzen deke, Venga, ja. Ez nahi zendatzen. Azelaga! Biztaldeko puntan egon. Gertatzen dana da, borrokatan da tipiko Dark Soulsen, legala baldin mazea inbaditzen zaituztenean, o zeuk inbaditzen dezunean, ez zendatzea.
Ez dakitena zeatik lehenengo momentutik inbaditu nauten. Tipo honek berez paktu baterako esaten dizura, paktu bat eitean nahi zuen. Horre xerita zaun. Zea horrek. Enan horrek. Eta esaten diozu, bai edo ez. Baina zuzenean, zea zan dit. Karo beste toki batean ibili ginelako, ustet. Eta atakatu nielako ipotxei da. Ustet. Karo. Bai. Lehen gauza tipo bateatzen da. Ospa. Hemen inbadituko naute demora guztia. Arroan ez esaten dio. Bez. Horreatik erraro ditut zait. No. Bai, erasotzen digutela. Baina NPC-ak. Raro izan zait, inbaditzea lehenengo momentutik nik bai edo ez esan gabe. Berez hemen inbaditzen dizu, zeanean. Hau da, ez esan eta jende hemen akatzen azte zeanean. Blokeatu nintzen mando. Adare faltsua izan da akatu naunera. Lag bat horre onda, en fin. Zer da? NPC-a. Venga. NPC-a dan bitartean, lasai izango eta. Favorez, inbaditza lehenago tipoak. Oin gaina, NPC-a daukatela. Eta berez, lehenagotik azioan nintzen, espata bizkutan jarrita. Kontu ze hauek desente jotzen dut eta. Oso motela dia. Baina desente jotzen dute. Bai, egia. Nirengo gora igo berria. Vale, saioko naiz iristeko. Lehen esaten ditzena, tipare puño gazaukakena, asiatik magiakin hasi nahi. Eta ez dakit asiatik etzion ez zer egiten magiak. Ez dut ulertu hori oso ondo. Baina asiatik hasi banitzen, tipoan kontra zeakin. Espata bizkutan jarreta zehon ez irazien gonun. Ze ondo eskibatzen nun. Eta gainera desente kentzen nion. Lain uste direki egiten dala hemen gozea. Ze hostia, nondik atera da. Igual goitik eroiko zan. Vale. Vale, gargolak. Dark Souls bateko bosan berdina ustea da. Glenkor me cauen la puta sartu ella. Iri tokatzen zaida, tankeatzea. Bale, boss hontan txarrena da pila bat hartetzen diela gargolak. Bale,
150 kentzen die. Taula, ezen beste. Asko zazkarro. Sendatu Vale. Perfecto. Bueno, pillado. Glencore heldu. Eutzi goiai. Vale. Bi hau bakarrik faltaia. Lehenengo beste akatukot. Bizitza asko ez daukata. Kontuz. Nere bizitzakin. Ustetez arma ona oen datorla. Hauek akatutako. Hau. Hau, desiento kentzen dio, Horbeak. Vale. Blankor, vale, zio. Txarrena da men, hor, hiru ondian, momentu hori da oso txarra. Eta batipat mago alimazea. Oin zendatzen da, jutea da, zijoan. Hemen etzegoen ezer, bai, jasotzeko hemen zegoen gauza bat. Alma de caballero orgulloso. Hemen dik ezerrez. Hemen, hau aidan bezala, garroteak indetortzen bezala. Bakrizon jipoia mateo zu ez, gargolei. Ez dia Dark Souls bateko berdinak, baina antzeko dira. Hemen uste daula, arma hori. Txaina? Bale, trampa dauka. Ez. Zeatik agatua da jendea hemen. Banda ritual zureña. Zer da hori? Banda ritual zureña. Erropa bat akaso? Ez. Ze koño zan? Txoina? Internetetik behiratuko, ez detu lertzen zer da? Bitartez, estrenoina ondo da behiratuko, Bai, ondo da. Anilloa da. Eraztuna. Bai. Bale. Hau jarri behar daukat. Hau kendukoet, ez dut beste diferentzia notatzen da. Eta oin hartara, uste, etxizo bat gehiago jakin dezake dala. Ez dakiena armak. Orduan nun daude armak. Behan, amen. Ez, laugarren toki bat daukat. Eta ze jarrikoet. Toki ontako hau interesgarria litzateke. Zer bakizute, hemen ikusiko zuten nola, inbaditzen hau batek, dainera txakur pila bat daude hemen behan, eta txakurrak hainbeste daude zoratu itentzea. Hortaz,
Zeinueloa jartzen bada, txakurra zeinuela jongo dira, eta pixka libra egongo naiz, eta hartara katuko ditut haiek. Hortatzen goet. Hau hor jarrikoet, eta hemen jarrikoet potente hau. 25.000 harima. Bueno, ja eseri naizenez, maiula jongo naiz, eta ber, igo dezakedan inteligentzia lau nivel igo izango ditut asko jota. Ez. Dark Souls batean hola hogeran igotzen dian. Diskuratu naiz. Full inteligentzia, ze magia daukat oso ona. 33, bale? Eta 3.000 sobratu zaizkit. Hau magoa da, alboan dago, no? Baina hondik. Bale, hau dauzkat. 1000, hau 2000koak izango ja bi, pentsatzet. Bai. Eta zenbatekoa da. 5.000, perfecto, uste bi nibeligo ditzazke dala. Hortxe ibiliko naiz. Ez ezin ditutu igo. 1600 Kakazarra. Ai. 1600 lortu ditzazke. Baki nun lortu ditu. Segundu batean. Hemengoen enemigo hauen nahiko erraza dira. Mira, 200. Fin. Ez dakit, ematen egiten. Bazpare, beste ronda bat egingoet. Eta hau da, farmeatzea da resoltzen. Vale. Guazen maiulara. Beste nivel bat igo, eta magia potente hori hartu izango dugu. Horre lepo kentzen du. Eta honena da gainera botata, ez dela lehengo objektiboak gelditzen. Traspasatu egiten dut, atzetik dauzkan guztia ire jotzen die. Hortaz hor, behan txakurrazko daudenean, batei bota, eta parean dauden guztiak akatuko ditu. Hortaz, berdin, Ez dakitena magia hori hain potente izan da zenbatera helpen izango ditu. Eta beste magia berrogeikoa ere gertu daukagu, beste 5 nibelekin. Honen partez jarri zakegu. Zein zan? Hauxe zan, ez bai. 8 dauzka, bueno, ondo da. Benetan hain eskasa da. Ona izangoa, porque bestela ez dut ulertzen zeatik. Bueno, habe jungo beha. A ber, ba. Hor behan da, beira, ikusten zenbat txakur dauden. Eta uzet arma hor behan dagoela. Horta, zein gotena da. Anelo, arbota esate da. Zeatik ez dira entretenitzen hor. Timatu indit, Berez txakurakan entretenitu bertzean. Brakamarte hau da, ona, netzat. Inteligentziakin eskaratzen. Alde txakurra.
izango, Hortaz, hau, zebeira, inteligentzian D eskalatzen du. Baina mejoratzen junezkio gehiago eskalatzen du uste. 149tik 120 jaisten gea, bale, baina hemorragia ere baduka. Así que... Indarra 9 behar da, eta zen badukanik? 7, joder. Ezin dut erabili momentuz. Indarrean pare bat eman beharko ditut. Egia esan 7 bakarrik eukitzea. Nik, non dago? Estokea? Ez. Jode, Dark Soulsen batean gesteko B mantentzea da, eta hemen B eta B-ra eman behar diozu. Azkar gesteko. Ala ere ez deten ulertu zeinueloak zeatik ez duen funtzionatu. Ontarako da ez, anelo hau. Bai, horretarako da. Ez dut ulertzen zeatik ez duen funtzionatu. Hola egin bat. Txakurra getatzen dian azpira. Beste objeto hori ere nahiko nuke hartu. Goitik izango disparo? Ez izan baitz. Bai? Ai, anelo da. Jode. Vale, bakatuta. Objetiboak aukeratu. Vale. Gora. Pixkako arro da, baino magoak melerako hain gezki dagonez. Hor da txakura. Baina magia hauek objetibora joan iten dira. Hau, nolakoan? 211 kendu dira. Eta honek? Osea, desente kendu dira, oseak, Honi nahizo bizitza geste nahi zaio. Ez. Nere irudipen bazan. Bale, bitxakur gehatzen dira. Arrakatzen dituten. Zeben txakur arrakatutakoan. Kakazarra. Señuelo va a botar izaket. Horra. Hor dago, txakura geldi dago. Galtzen du. Rangoa. A ver. Pila bat kentzen du, Jode, kentzen du la magia honek.
Eta gainera, honena hori. Dirigituta dala. Vale, hortaz. Handi txakurra errezakatza ditut. Kauen. Lanza ala dau, zeak utzi dit, ez? Berrefel honek. Uste da, ez? Gehi boz gainera, Lanza alada izango da. Ez... Dago lanza alada. Amen. Destreza duten entzat ondo. Diente de dragón arma. Gehiago ez dekiz neskontuatu zertu eten. Kakazarra. Diente de dragón. Hau, fuerza, D. Muro ilusorio delante, ez dut sinisten. Gezurra zen. Alare, zona hau oso zea irutzen zaita. Hau bakarrik eta ja. Ez dut ulertzen toki hau oso ondo. Ez dio zentzu handirik hartzen toki honi. Bueno. Hortaz, itzulko gera... Zengo dugu, bai, fortaleza perdian segituko dugu. Eta... Oain, jungo geha ordea... Ona. Eta uste tamengo bosa zen da, Nashandra, ez? Ez la pecadora barkauta. Ai. Señuelo kendu eta jarri horret, a ber. Potenteena azkeneo tokia. Bale, ez du nahi. Hemen jarrikoet. 10rekoa eta hemen jarrikoet. Hau. Bai, ze bestiak. Ez diate asko zaten. Armain buitzeak, Men. Orbi oskuro hau igual, baina ez da. Ze FDA iguarte horrek ez dauka ze handik. Zentzu handirik hori nintzen. Nire builda hori izango da. Hasieran inteligentzia, baina gero FDA-re igoingoet eta bi gauza horiekin jugo naiz. Nondik hartu da tipo? Hableno ez dut ireki, Kaina bai, hau irekizten bat. Hor zerbait zeun hartzeko... Nondik zen? Ez gogoratzen. Ta baina utz etetzela gauza handirik, hasi que... Vale. 8 gema de vida, perfecto. Vale, hortaz, oin puleatu egin behar dugu. Aurkari hau. Horreak.
Boza ez dago hemen, ate honen atzea. Goikoiek. Oain ordainduko dute. Eman diaten lata. Kontu zile bertzen atea, hemen. Zehatzetik etorretzen zaizkizu. Goikoa dira hauek, Goiti jauziten dute eta. Tamen beste hogera dago. Koinua besteak ez jauzin du, baina bera jongo zen. Hau piztuta. Ez gaixeriko. Ez zeaiteko. Ez ateratzeko berriz hau. Hementxe dago bat, tipo hau. Magia hori izatea oso ondo etorriko zaigu. 35 desblokeatu den hori. Ze horrek pila bat jotzen du eta pekadoran aurka oso ondo etorriko zaigu. Pekadora da lau boss principal bezala daude. Beraiekin hogera primigenia daudena eta haietako bat da. Vale. Ikusten zute objetua daola. Oso horraza hartzeko. En behar den gauza bakarra da. Jauzien eta listo. Hortaz. Hau gordatzen boss bat zela beste tokian. Ba hemen, da, zinez, molestatzea etortzen da. Txaina, gauza probatzean da eta. Hemen jarrikoa nuke hau. Bera. Eta bi eskuta jarri. Gehiago kentzen dut? 152 kendu diot. Ez, berdin. Hortaz hemen jarriko dut. Stokea. Penea, brakamartea hau ez izatea. Ibiltzea. Ba, bueno. Non dago stokea. Eta hemen jarri berdet. Nahiko astuna, ustez behin akatu behar dezula. Atake hori zai egoteare ona nahiko interesantea da. Harritzultzen da. Portzeta egia, pertsona bezala nago. Zespatakin nahi desente kentzen diot. Kontuz.
Vale. Hartuko hau. Efigie bat. Escudo de flor. Zaila. Indarra behar du, berde. Hau zer da? Lucatiel de mirra. Dudeikin gabe. NPC-a. Kontu ziulier geha. Beste tipo horiek salto egin da lertzen dian horiek. Horrelako hau da. Eta ilunpe hontan ez dut asko ikusten. Eran ondan bat. Itxita daula. Bale. Hontar ezin, ja. Zer? Hueco delante, pero mira atentamente. Ez dut ulertzen. Bestalde jongo geha. Kontu zile hor geha ze oin ibili gabiltzan toki hauen azpian. Zaude, lertzen dian etzai hauetakoa. Hauetakoa. Haure NPC-a dala zango nuke. Baita. Vale, oso ondo. Saludo aiten. Merkatu horiek. Vale. Vale. Beste bideotan zer den. Zer ez. Kamena zer ez. No. Lucatiel. Vale. Gogoazen da. La pekadoran aurka. Hortaz, hemen komendatzi zuet oain egiteran ikuna egitea. Jute zeate, mariposan llamas non daukat. Gordeta izan bat, usar, antortxa piztu. Hori ontsa hartuko dugu, Mierda! Honen giltzan un cojones egon. Pufa! Non demontre zeon horren giltza. Txona, etxe behiratuko etze. Nez gogoratzen da.
ostia, hortxon. Ah, karo. Ba, letzen detena da Dark Souls. Zeakoa. Bikoa, baina oengoa aldatu ingo zen. Da igual. Bi hauekin egurra emango joet. Da, azken fina argitu egiten dura. Zona. La pecadora. Joder. Beste biak sartzen dian. Vale. Joder. Vale, magian aurka usten nahiko ona da. Boss hau. Kontu zarrati horrekin. Ni gana dator ez da gizat. Amarreko hauekin joko ja. Honekin desantek entzen dut. Nahiko jipoia egia ematen. Bi hauetan keatzen duten bitartean. Magoan ona, hau da. Jo. Usted argi gutxi izateatik NPC-ak gaina ondo ez diala egitzen. Bale, akatuta da. Ui, eskibatu gara. Lukati elege eman dio azkena. Baina indarra igokoet zaitu. Brakamartea erabili ahal izateko. Vale. Vale, perfecto. Aparte guztia behitu. Vale, ez da bezarra ez. Oh no, hau da. Encender hogera. Hogera primigenietako bat. Lau daude ustet. Ez baina hau. Eta maiularri itzuliko gen. Ba bueno, lautik bat egin da. Ai, ja. Arze arma dagoen honekin. Ez daukat. Zazpi eskatzen zuen, ez, indarra zenbat eskatzen zuen. Beiratukot eta ikoket indarra justu behar da nortarako. Bederatzi. Pare batik. Non dago indarra. Bizitzan. Horrela xe. Ezke... Itxain. Horien nahiat. Alate habilidad. Hau da,
eskibatzeko aukera ematen dizu honek. Da tarte batzuk errodatzen dizunean da eskibatuta inbentzibilitatea daukazuna, ba honek adaptabilidadekin igota ustet hori egiten dela. Eta 4.000 geratu zaizkigu nahikoa, eta jongo da ona, aber ze arma eskaintzen dian pekadoran zeakin. Arimakin. Itxaina. Berraka martea. Arma honek hau dauka ona. Beira, a ver. Hala, tin, jula izketzula garbitzen. A ver. Hau, posible da? Zau karbo kolona. Ba, indarrekoa da. Bale, hortaz magia bat izan behar du. Ez? Eta pekadorakin? Orduan ze cojones egiten da? The fuck? Arima hau da? Bai. Bale, hau arma bereziak egiteko zen. Bale. Ba, bueno, hemen utziko dugu. Boz, egin gotena da, brakamartea. Jungo naiz, hementxe. Baina ona. Beiratuko eta inbuitu ezkero, inbuitu. Zein ezkero, ez dititzak gertatzen. Bai, inbuitu ezkero, baina permanenteki zein litzateken. Zera bihurtuko luke, oen da EET, ECC izango litzateke. Bale. Bale. Inbuituta dago hor. EEC izan litzateke. Ez dakit ba arma ondan ona magoantzat, arma fizikoa. Behiratuko hori bazpare, interneten ze badaude gidak eta pixkat. Hau ez dakit nola iruditzen da, mamon. Ez dakit dana tipo hori nola etortzen dan ona. Nola cojones sakatu dira, mehan beste jende. Bale, hemen esertzen zanean tipoa honei jota. Abarutzein da. Vale. Maztakit. Ez, hor zeitzen du. Bueno, maiulara itzuliko ea. Zeurrungoan beste toki baten jarraitu horreko dugu. Eta beratuko eturrungo zuzenekorako ze armadan komeni dena. Eta preparatuko pixkat, ez? 4.000 arima euskat. Preparatu ez, urrungoan hasieran preparatuko dut, zuei irakusteko. Eta bizan da guztia, 4 boss finaletako, hogera primigenia dutenetako boss bat akatu dugu. Eta la fortaleza perdida hori pasatutzat eman dezakegu. Eta bizan da guztia, espero zuen guztoko izan dela, eta, ale, urren arte.